tipitapa, tipitapa. Hau pasue. ETB iru ezintzi, hori da, ETB iru ezintzi. Burumeek ere marrazki bizidunak euskaraz behar dituztelako. Hau, txalo bero bat. Txalo, lekukoaren atxean, mesedez, lekukoaren atxean. Ez aurreratu, errespetatu. Hau pareña gozatu, hau pareñatu euskalduna. Tipitapa, tipitapa. Hau etxaun hortik egongo zarela. Tipitapa, tipitapa. Dalo bero bat, hausoko eskoletzako. Dalo bero bat, elkaren zakarra. Zuen gabetago, atxean mesedez lekukoan, pankartaren atxean, mesedez. Hau pasa bizitzeko jai batzordea, zepaudan egiten duzuen zuek ere. Segi. Aro barakatu, zoratu da gaude baina. Segi, euskara behar gaituelako. Barakaldon ere, euskaraz, barakaldon ere. Zolamena da zelako argazki polita dagoen hemenak, zelako argazki polita tuato, onbietorri korrikara tuato. Mesedez, pankartaren atxean, mesedez. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Gozatu, korrika edula, okazu atzu. Tipitapa, tipitapa. Tipitapa, tipitapa. Ongi etorri euskaraz bizi nahi dugun herrira. Ongi etorri korrikara. Aupa, tipitapa, tipitapa. Aupa. Gozatu zabi, gaien gozatu. Enpatzan dauen horere. Bai batzordeak ere euskaraz behar ditugulako. Segi. Behar gaitu, korrika behar gaitu.